Ez pentsa, Ni pixka moskeatzen azietan. Ostra, mano, hemendikan. A ber, nei zergatik jartzizkiate beti emakume bordearen papelak, ni hain maja eta simpatika izan da. Ez parreikin. En serio, hain nahi. A ber, ni mila bederatziehun eta laurogeta zazpilan, Zumaiako Santelmotan, mi simpatia izan nintzen. Egia data. Eta guain ze, guain berriz jendeak usteu, ni ikaragarri serio naizela, eta hori zeratik. A ber, aste honetan, Kolombiako operadora batek deituit egunian 4-5 bat aldiz. Eta nik telefonik moztu inaldiot. Ez? Karrasi inaldiot. Ez? Kolombiaraino jun eta soplete batekin flekilua erreko diodala esan aldiot. Bai, esan diozu. Bai, hori bai, baina, a ber, irriparre batekin, ni simpatika beti. Ez que, badaude gauza asko ez ditudala aguantatzen, Esate bateako, parkean, beraien umeai merienda ematen dauden gurasoi. Baina aldamenean jarrita propio. A ber, nola egon leike pertsona bat ordu betez, 2 minuturo, Marke, venga, jandezu jamoior, venga, jamoior, Marke, lesate. Nola? Ta nik holakoetan segitet. Gurasoak katu? Ez. Umiai lepotik heldu eta jamoiorra estarriko esklutik bera sartu ito arte. Ez. Ni guraso horri irrifarre egite jot. Eta esate jot. Ume batek jangabe 5 aste iraunditzake bizirik, Ez detuzte gaur ezer pasako zaianik, albalean bildutako jamoio repero hori jateatik. Ez que umeki. Bueno, ni umetan ere borde xamar nintzen, halako fama nuen behintzat. Ze, kioskoko Maria Angelesek karamelu bat emate zidanean, gure ama esaldi berdinakin atzetik, aldera berdinakin. Zezatea! Eta ni, Maria Angeles, ez gorde kamelua poltsikuan, berotu egitea, papela peatu egitea eta nahi, pizto nazka ematei. Eta gure ama, busutik duta, nik zuri zezateizu beti! Eta ni, Maria Angelesek hortza postizua ditura eta pipa peladas ez erosteko bere kioskan inoiz. Ahorria, gure ama betiko esaldia botatzen zuen, izerdi batean. Ume honekin alperrik, eta behira guain, gaur eguni, maja naiz. Baina, bueno, zera, nola da, ahaztu ditizait beti esalde hori. Nola da, hola, sare sozialetan eta segiteu, postureo. Nei postureo ez zait bate gustatzen. Horrexigatik ez daukat sare sozialik, Zertako? Lanean nahi naizela esateko, ikusten hauzu, Oporretan nagoela adierazteko, hobe, ikusten espan hauzu nik kriston amorra mate ezea. Oporretako argazkia publikatu, eta idazten dutenak, hementxe sufritzen. Baina, nik horregatik kalean ikusterakoan kasu egitari utziko aldiot? Ez. Laguntza askatzen baldin maiz, ukatu egingo aldiot? Ez, maja eta simpatika naizelako. Hoi papurra biltzeko katxarritori baino inutilagoa zea, esango aldiot. Hori bai. Baina irrifarre batekin, beti ni simpatika. Baina, gauza inutileak ere, nahi zuriontsu egite jate. Esate bateako, mi simpatia Santelmo 87ko bandak egiten hau bezala. Hori ana gezurra da, Gezurra dala, eta
zuri ze importa zaizu gizurra baldin bada ere. Ia zuze kontatzezu, bete zazu, 4 minutu kontatzen, Gaina, gauza batzen gizute, jota, simpatika eta maja naizelako bestela.